Toki batzuetara joan aurretik badakizu ze topatuko duzu nahietan. Adibidez, Paris esaten badizut, Eiffel dorrea etorriko zaizu burura. Kosta Urdina esaten badizut, hondartza. Egipto esaten badizut, zera piramideak. Baina Nafarroa esaten badizut, zer datorkizu burura? Ez gara oso ezagunak, ez? Askoz jota baten batek badaki iparraldean gaudela, Pirinioetan. Eta urtean behin Alimaleko festa egiten dugula. Baina ezer gutxi, jendeak ezpaitaki zenbat gauza harrigarri dugun hemen. Mahai oparoaz gain, zerbait baldin badugu Nafarroan, zaporez betetako lur ederra da. Edo beste modu batera esan da, natura. Hainbeste non ezin dizugun leku bakarra erakutsi. Hainbeste non zuk zeuk erabaki dezakezun nola gozatu. Bere bazterretan ibil zaitezke atxeden hartzen duzula sentitzeko. Bere bila joan zaitezke ihes egiteko. Edo besterik gabe atxik gabe geratu, arnasa hartzeko. Bere handitasuna senti dezakezu, baita zure txikitasuna ere, erronka egin diezaiokezu zeure buruari desafio eginez. Edo besterik gabe ari begira geratu, apenas ezer ikusten ez denean ere. Zorionez, jendeak ez dakienez zer dugun Nafarroan, gure naturak bere horretan jarraitzen du. Eta gure sekretuak oraindik ere sekretu izaten jarraitzen du. Etortzen zaren arte behintzat, orduan deskubrituko duzu. Eta orduan ere ulertuko duzu, zaintzeko eskatzea. Nafarroa, zaindu gure sekretua.